erlegio guztietan egon dira, eta gaur egun ere bai gizakiak jainkoa sartuen monak eukitzeko norma, ohitura edo lege batzuk ipinita daukezela. Berez, esan nahirik ez daukeenak, ostera bai bide egokiak, gizakiak, beharrezkoak joten dituzenak, eta batez ere erlegio horretako saleak menperatzeko edo manejatzeko. Eta gaurko evangelioaren araberan, Israel herriko erlegio arduradunak bide hau ondo zaintzen dabe. Pertsonen ongi izateari baino, erlegiotasun ohiturak zaintzea lehenago dala irakasten dabe. Hau ikusirik, Jesusek berba honekaz salatzen ditu. Jangoikoaren aginduak bastarrean itzi eta gizonen aginduak gordetzen dozuez. Beti bardin egiteak, batez ere erlegio saleak eta herria engainatzeko bide egokiak dira. Gizakiaren bizitzagaz lotura gitxi dauke. Honela, ez dago bihotz barritzerik eta Nazareteko Jesusen planetatik urrun isten gaitu. Norma batzuk zaintzea bai ondo dago, baina Jesusen jarraitzaile zintzoak izan nahi badugu guri, itaun honek kezka handia sortu behar dauzku. Ze berezitasun eta bakarrik Jesusen mezuan eta bizitzan ikusten dugu, eta pertsona guztiai on egiteko ze amets handienetako bat somatzen dugu Nazareteko Jesusen planetan. San Pedro danon bitartekari hartuta, esaldi hau gure barruan errepikatu behar dugu. Nora joango gara, bakarrizuk daukazuz betiko biziaren berbak. Pedrok, behin baino gehiagotan bere barruan, Jesusen berbak eta ekintzak hausnartuko zituzan, eta gero, taldean komentatu. Bizi ditu Jesusen ametsak, badaki nordan Jesus eta zer nahi dauan lortu. Lortu nahi dau bihotzetik sortzen dan jangoikoaganako egarria. Eta egarria hau taldekoa izanik hobeto da. Badaki Pedro Jesusen ametsa handienetariko bat gizaki guztientzat mundu barri bat egitea dala. Eta benetako konbentzimentua dauka jangoikoa aita amak lehenen maite minduta dagoela gizalegeak baztertzen dituzan gizaki danakaz. Eta konbentzimentu honen oinarria Jesusegandik ikasi dau. Errukia eta maitasuna jangoikoaren bideak dira, eta maitasunak bide guztiak egunero barristatzen ditu. Eta nire bizitzari besteen eta besteen ganako sentidua emoten deutzonak dira errukia eta maitasuna. Hauze da, bihotzean eta bihotzetik sortzen dan erlegioa. Jesusek nahi dauana gugandik lortu.